Hasi de azkenean gailurra ekstremen edizio berria. Aurten 22 lehiakideek hartuko dute parte lasterketan, eta jadanik elkar ezagutu dute. Atzo Andorrara heldu ziren, enkanperrira, lehenengo etapa hasiko den lekura. 11 emakume eta 11 gizon, denak euskaldunak, baina adin jatorri kirol eta izaera desberdinekoak. Guztien helburua bakarra, 3 erregen mahaiko gailurra. Bigarren edizio hau, edizio luzeagoa eta gogorragoa izango da. Bakarrak irabaziko du, eta horretarako 400 kilometro baino gehiago egin beharko ditu 12 etapetan. Atzo egun lasaia izan zen lehiakideentzat, atsedena hartzekoa, baina gaur tentsioa sumatu daiteke. Ez usteko bat baino gehiago jasoko dute. Edur, motxilia itxu, benetan. Lasaixo fango za, bai, Edur. Eta remonta bintzake geixau, karri. Benetan. Piston aldea, Benetan. Oxigenoa nahi dut. Olako igoera jarrita okerrago, bakarren bat lertuko da. Nahiko nuke astiro jutia, baino... Bueno, esan besti dago, Esan do lehen. Ni ez determinatu bia gauza posbider. Orain, ez zaudete 3 talde. 4 talde zarete. Hei, oso ondo, Kontuz! Begira non dauden! Galduta! Aierdi! Osti jondain! Arrapatu gaitu! Venga, animo! Un metro, ostiozko baino, falta beti falta. Partaide bat behintzat, gaur etxera da. Horreri ez begitzu eureri. Eureri ez begitzu, claro. Erregen mahaiko gailurrera iritsi aurretik bide gogorra burutu beharko dute 22 korrikalarik. 3 taldetan banatuta aterako dira. Eta hornidura puntuan azkena iristen den taldeak bitan zatituko da. Gainera, Arintzalgo, helmugara azkena iristen den taldeko kideetako batek lehenbiziko egunean agur esan beharko dio lehiaketan. Lehenengoa etaparik laburrena izango da, baina ez horregatik errazena. 20 kilometro, enkanpen hasi eta Arintzal herrira bitartean. Hasteko 4 kilometroko aldapa igo beharko dute. Hornidura puntua 7 kilometro terdian egongo da, eta bertan, azkenengo taldea bitan banatuko da. Ondoren jatxiera Arantzeraino, handi kilometro vertikal bati ekiteko. Beste jatxiera tekniko bat, eta helmuga Arintzalen. Gerroe jauna. Non. Espalda ikusi gabeta. Bizial gehiago. Primeran. Ondo. Sin quejar. Prest parea. Bai. Hemen gade, behitze. Egunon, kuadrilla. Ederra, kuadrilla. Zer modu zaudete? Baina arte ondo. Hemendik aurrera ondo egongo ez zote zeaten beldurrez edo? Bai. Ikusko deu. Esan tentzuna goiko horrek, betun non. Entrenatu datorri altzeate? Bueno, pixka bai. Pixkat, ez, Eta denok labana hemen, lano kutsillo hemen, Ordurako. Niok ez da bezango da. Ia ba, kuadrilla, luzamendu gehiagotan ez gara galduko. Atzo zan genuen, aurten berritasunak izango direla. Lehenbizikoa, gaur. Lehenbiziko gunean taldeak ez dituzue zuek aukeratuko. Taldeak guk aukeratu ditu. Bai, gaur, 3 taldetan, joango zarete, talde batean, 8 lagun, eta beste 2 taldetan, 7 lagun. Eta talde bakoitzean kapitain bana egongo da. Eta aurtengo edizioan, kapitainaren figurak aparteko garrantzia izango du. Hartzen dituen erabakiak, iaz baino, eragin handiagoa izango dute. Orduan, eskolan bezala, deitzen hasiko naiz. Konforme? Banaka. Arrate, Gasteiztik, talde urdinera. 22 lehiakide ditugu aurten, denak oso ezberdinak, eta taldeak ahalik eta orekatuen egiten saiatu gara. Kapitainak, hori bai,
Eurak aukeratu dituzte, eta veteranoenak izan dira hautatuak. Apalantza, zaldua eta kalderete. Maialen, egunon. Egunon. 22 lagun etorri eta bakarra geratzea ere, hor, taldeak eginda daudenean. Bai, bildurra emateu, Bueno, bildurra emateu, nik uste kontrakoa dela. Bai, zuke aurtengo edizioko lehenbiziko kakotxarteko privilegioa zure izango da. Taldea aukeratzeko aukera. Vale. Zuk aukeratuko duzu, 3 taldetatik, ze taldetan sartu nahi duzu. Berdia. Talde berdea. Venga, aurrera. Maialen, zergatik talde berdea? Bueno, danak orekatuak ikuste ditut, egia da. Baina, bueno, agian, ez dakit, Ibanekin ondo barre batzu botatzen ditut, eta, bueno, girua ere garrantzitsua dela iruditzen zait. Gero igual martxan ez ditu hainbesteko barri botako, baina. Seguro ez. Maialenentzat talde berdea da indartsuena, baina kontuz, handiena ere bai baita. Talde gorrian 7 korrikalari daude, eta Jose Apalantza kapitain. Urdinek ere indartsuak dirudite, zaldua aizkolaria taldearen buru. Eta orain adi, gaurko etapari buruzko informazioa emango dugu eta. Ia, gaurko etapa, 20 kilometro. Elkamp eta Arinsal bitartean. Hasteko, igoera gogor bat. 600 metroko desnibela baino gehiago, 3 kilometro terdian. 3. kilometro terdian etapako punturik gorenera iritsiko zarete. 2000 metrotik gora. Eta jarraian, 4 kilometroko jetxiera bat. Eta 7. kilometro terdian, gaurko hornidura puntu bakarra izango da. Eta hornidura puntuak gaur berebiziko garrantzia izango du. Batez ere, azkena iristen den taldearengan. Kontrolgunetik abiatu eta ondoren beste 2 tontor izango dituzue. Biak 1600 metrotik gora. Eta Arantzetik aurrera eguneko 2. igoera gogorra. Ia kilometro vertikal bat. Handik beste 3 kilometro beherantz. Jetxira oso azkarra izango duzue eta helmugan zaudetela uste duzuenean bukatzeko beste igoera koskorra baina gogorra. Horixe izango da gaurko etapa. Besterik ez. Sorte on, denoi, benetan, animo, neu aurreratu egingo naiz, bidean ikusiko gara, Gari, Alberto, irtera, zuen kontu. Konforme? Perfecto. Conforme. Sorte on. Venga, sorte. Bueno. Alberto, sorte. Kontuz, kontuz! Vamos agora. Iner duzu? Lasai. Gogotxu, Venga, Ya se terminan las bromas, Broma gutxi hemen, Amar. Behatzi. Zortzi. Apa mutila. Zazpi. Sei, bazen, Venga, espera. Gogor, 3, 2, 1. ¡Aurrera! ¡Vamos, gogor, aurrera! ¡Con Euskadi! Venga! Jon. Bai. Beira. Bai. Ikusten? Joder, nola Danak eman da, Bai. Ostras. Guazen, bizi. Venga, bai. Parajea dotorea, Oso otorea. Oso bonita. Ederra. Aurten ez usteko dezente ez euskau, prestatuta. Bai. Gaur aurrenekoa. Bai. Habek, ez diat espero, kontrolgunean, kontseilu bat egin beharra, batzar bat egin beharra, taldea pitean banatzeko. Bai. Jaitsi pixka, esan dezue? Ez. Ondo, segi hola. Hola. Aldean eurrin, aurreratu behar digu. Zegero beraka bestek igual. Kalkarregaz, Hortan. Así que arranca. Eta ustez ondo. Ikusko dugu, a ver. Zemuzko taldea tokatu zaizu edo, zein presio? Ikusten danez, ona. Gustora? Eta bai. Dana bastante berditxu. Eta, bueno, baina aurreneko hornitu dela aiatzen gehan. Gu aurrenekok. Eta gero, poliki. Irantu, unon. Unan, Nundi dator. Gerniketik. Herri gati. Bai, Bueno, zemuz, ondo? momentuz bai.
ondo hasi aldeu. Ondo hasi gara bai, ia gero ze pasetan dan, ia taldieko lan gelditzen dien, martxe aurrera doan inen aldatzen doan asuntoa. Bueno, gu martxa majo baten goaz da, ia eustetzegun oneri. Bentxomin, Bai, egunon gazte, bardin. zemuz hasi hau. Ondo, ekipu ondo sarture. Ondo, puesto hartu de. Venga, arrate, ikusi. Gu geurea, Las, hijo. Ez dutu behatu, ez duz ondo. Pixka bajatu. Bai, ez duz ondo. Ahí viene jodida Edurne, Así que ez dauku preocupazioik. Gu gurera, lehen esan deuna. Azkena ez ditia. Burua, Edurne? Animo. Venga. Ez jun gehiegi, Ez. Nano batea, jomer dugu, Venga, Edurne. Ondo zuaz da. Beste hemen bertan dituguta, Bai. Animo. Oandik gazi bakarrik gira, Edur, motxilia itxi benetan. Lasaixo joango za, Bai, Edurne. eta remonta asko bintzake zobeto, gehiago, karri. Benetan. Kriston aldea da, Benetan. Segi, hola hariño joango za, eta lasai. Kriston diferentzien abaiko zu. Txantan eman gota. Gero, Venga. rulako ustezu, bale? Alberto, hor taldeak osatu direnean, iruditu zait taldek parekatuta zudela edo? Bai, nahiko orekatuta, bai. Gauza bat, egon naiz pixka taldeekin hitz egiten, edo, aitzen batez ere, Bai. eta hauek, dakate, beraientzat indartsunak edo indartsunen artean daude. Tanit, Bai. dago pata, arrate eta aierdi. Zer iruditzen? Bai, behar bada bai, ez? Gero izango dira sorpresak, baina bai, Nik aierdi ikusi etenean, atzo ere eta gaur goizen, tipua dago zeharo konzentratuta, nahiko isilik, zarata gehiagi sartu gabe, eta ez dakit, fin-fina dago gainen, Hemen berera igertzen da, zen ibiltzen da mendin eta zeinek egiten du kirola, Bai, horreitu dituke itxura kontuk eta bai, baina itxurea... Hala ere, ez ua bakarrik, Guztik etorri dira, baina ene. Prestatuta. Bueno, hemen beste lehiakide bat. Aierdi, Ai, bota. programara zergaitik etorri zara. Ba, bueno, da, egin moduen disfrutetan. Baina disfrute horren barruen, aldoten guzti emoten da... mendiek biten bakotxa lekuen. Baina nire leku zen da. Tartia baldin bat gau, lasaituz, lasterketa luzia da. Bai, ez da? Bai. Reservatzea komeni Hombre, igual. claro, ni justo noia, Zertozte aurrenak? Bai, Aurrenak eta atzekoak, bai. arrastorik. Ez ditu, bueno, ba, Nik ez du biratu posagazu. regulatzeko moduan zaudetela Hori bat, ez du regulatzen asko. Pasaet oso aizki, ze bueno, izan da tartea aurreneko postua bigarren postua lortzeko presio horrekin, eta azkenean hori momentu batian eragin dit oso gaizki pasatzea, eta egia esan, apura bina ez da guzti, esan dut, lehiaketako aurreneko orderdia nola baldin manoan, nik ez ditut aguantatzen hiru etapa. Zu bizian atera dira lehenengo etapa honetan. Berdeak doaz aurretik, baina esfortzu handia eginez. Haien atzetik 300 metrora urdinak, eta azkenak, pixkanaka denbora galduz, gorriak. Edurne gainera, lehertuta doa. Pixkat igual bai, Barrita erdika bat, goguaki. Hostia. Hemen magi ez lako. Goguaki. Tranquil. Ritmoa ez gehi geisten, Así que ez da señale txarra, Aupa, mantendu Konstante. Venga. Mate jetxiko ritmoa. Gasteizeko neskia zela, ez zu Iruñako, zaz? Ni iruñikoa. Arrate izaleka? Arrate, gazteizkoa. Arrate da. Hori ikusi eta porba mozuz, apurtxo bat. Hori izan Ironmanekoa. Bai, baina? Hori badua puf. Hanka honak ditu, Bai, hankapelota errak. Jo, hanka pelota. Oinatin hankapelotak. Ez dakigu, Ana, oinatin hanka fuerteako nahi, hankapelotak. Bale. Ona. Naizu izotan niko ero, arrate? Bai. Ez. Bale. Oxigenoa nahi dut. Bitxo minondo. Bai. Momentuz ez dakau ritmo handiripe, arraten rimure guztandok eta ondo. Bera paparreti du txarto, baina ingitatik ondo eta
atzegu bestatu zen ez fuerte, ba, geu errimu tranquil. Hau zer dijo, zerura? Hala, bete, zite golanda, gero descanso. Ánimo. Buzo gelado, eso zer hartón, ez? Arnasa. Hartón, arnasa. Aprovecho aizie. Aparte. Hori ba. Venga, oso ondo, Arrate, oso ondo, Venga. Bai, egotzen oso justu, arnasa gabe. Pena daukat, gaizki sentitzen naiz, ba, besteengatik, ez? Ba, taldea orain zati horretan, bai, joan da mantsoago nigatik. Ba, guazen azkarrago. Bai. Baina inungo presiño iripaik, Ba, guazen jone. Bai. Hori da, supentzeu amaitzen bidogule, ¿Se corre cabrón? Ahí va. Hau, Esto es un equipo, esto. Esto es un equipo, la hostia. Hau de que urre, hau. Ondo? Bai. Siga pizka bat fuertea eta... Baina hori gaztera konzentratuko. Bai. Fuertei hasi dira da. Aldapa gorra o dana batea, igual? Nagoitua horrelako maldakin eztea eta... Pizka nagoitu. Ba, nik uste dut oso azkarra zigarela, ez? Eta azkenean beha beztagoela oituta mendixan asko, eta da asfaltokoa. Eta orduan, ba, apur bat pum minau hasieran. Venga, esku horiek hanketan jarrita, Impulsua, Ahí va, harin. Ba! Apa! Jai! Nik uste ez tekela asko faltako gainako, Nik uste, Gaina hor daku. Urdina hor dau. Gaina hor daku. Bueno, bero, zer? Hasi dala, ez da? Hasi era potenti, Potente hasi dira, taldeki dauek? Bai, baina banekixen, Banekixen. Etortzenako bazenekila, bai? Bai, ez da... Talde ikusitxe... Zein tokatu zaizun? Bueno, bero, zein enteratu naiz? Hasi berria zealan, korrika. 6 urte. Bueno, cuenta, a ver, 6 urte, baina kirolen bat ingo zenun aurretik, edo... Bai. Levantamiento de niño. Bai. Amamantamiento en línea. Ajá. Arrastre de carro. Ai, ba. Osea, triatloia egite zenun. Laume. Laume dituzu, bero? Bai. Hasen nintzen korrika. Lau podio. Txikia, ia pizkan nauztu zanien. Bai. Ba, Eta arraskeros nas gatu. baduzu meritua, Bizitza aldatu uste. Onerako. Korrika egiteak. Bai. Eta korrika mendian edo Batez zetokitan. gazez asfaltue. Bai. Mendian oso gutxi. Denbora ere agian gehiago behar da. Claro. Eta lagun betxian daudenian, ez? Bai, hori Nahiko da. lan. Hori da. Egunon. Zemuz, Bueno, ez dira oso guztu aldapa gora. zer da zu hor? Alaban arrazia. Alaban argazkia, Bai. Bueno, zenbat urte? Bost. 5 urte, Jode. Posi gongo da itatxo telebista ikusten. Bueno, zemuz parea? A ver, No, eusten. zemuz Veronika? Bueno, leheno be. Hasiera, pixka Lehen baino beto. Hasiera izen da mortala. Zuek biok pixkat ez du edo ondo, ritmontan? Ni arki nego, ni noa pixkat. Bale, ez da? Ni zaintzen. Veronikakin. Kalderete oso ondo, de lujo. Ni pentsa edo kriston kapitaina dela. Zenera ikusi dago ba ni pizkate guaratzen gatzen ditzela, etorri da neure gana, jarri da nire alguen eta atzien, ni zaintzen. Ba, osea, hobeto imposible, oso ondo, bai. Venga, hemen igual bizkoixo, Trote apur bet. Trote igual, baino azkar, igual... Paso ligero. Paso ligero. Venga, Cochinero. Paso ligero, mirad al frente. trote baino hola, Hola, bai. Venga, hostia, venga, gure terreno. Vale, salata, por favor. Ez emoziono, venga. Txarangala geroako.
iban, agobiatu inda, nahiz zu animatzeko gogoz egin, guazen, agobiatu egiten zen. Jo, korrik egiteko hau baino beto ez teo bilako. Bera behitxu lurra, Kalderete retransmititzen lasterketa, tio. Ez da askorik falta Koldordinora iristeko. 2000 metroko mendibidea eta mendate oso ezaguna txirrindularientzat. Talde berdea dagoeneko pasatu da gailurretik eta hornidura punturantz dator. Atzetik urdinak, 3 minutura. Arrate nahiko ondo ari da jaisten eta erritmoa azkartzen ari dira. Talde gorrian, Edurne ere hobeto moldatzen da aldatz behera eta aurrekoei denbora murrizten ari zaizkie. Buelta mutatzu ya, Buelta mutatzu ya, Makina! Entzuten duzu? Jo, badato. Bai. Venga, hola, gorriak dira, za? Venga, ba! Soltatua! Ja, Venga, animo, ba! entzun danok, bi kontu, danok batea joan berdezue, bale? Eta bestea. Besteak, 2 minutu terdi, abantalea. Eta zuek azkarra gozatuz. 2 minutu terdi ez teke zer. Venga! Animo! Venga, oso ondo, Amaia, vamos. Animo, estresa! Fuerte! Ze Jose, zemuz azte, taldea zemuz. Edurne hori, ez egatzea gaiotzen. Hostia. Asiratik gatzea? Asiratik? Pentsatu jo batatik gaitia, aurren grupon jarri, da azeran nio bitxurrian, lehenen jarri, piskata zein autiratzen da sekun getu. Bai, ez da? Lertuta. Zuntzara txarra, bai? Oso. Oen no, zemuz diko. Oan goiti bera, en cambio, hobeto. Venga, ba, animo, butian, eska, ba, Oso ondo, ja, zeia 2 minutuan gauz, Hogeita ma segundu gautxo fijo, ba, Venga. Venga, animo, Hemen eskumatiko beto, Arrapatu gaitu! Venga, animo! Animo, borrixak! Venga, oso ondo. Kontuz! Zemuz nagore? Ondo da. Lasai. Minek artikulazio da nominioak ezo? Urratu bakarriko zea? Oso labainado, Kontuz harri honetan, bai. Hankan nun jartzean, fijatu, eta honen gainen esun albada hortika. Bitxurretik. Lasai, ja? Kusietena burua hor, ostras. Eta bakutza tarte pixkatutzi, Arrixa albortu ez, Usteko hankan nun jartzea. Labana auta, bale? Bai. Kontuz horren? Bai, kontuz horren. Esan, abroja. Moteldu, claro, joder, si... Esaten du moteltzeko pixkat, Hartu okertu, Zeinek? Vale, ba, esan, lasai. Loko okertu dau. Claro. Ez, erori indala, Iban, baina ondo dago, baina pixkat mantxotzeko esaten du. Gelditu gabe, baina naskarren. Venga, hori ba, esan. Zuk esan, eta guk kasu gingo izugu eta mezu aurrera pasa. Venga. Berdeak bere ala ailegatuko dira hornidura puntura. 7 kilometro terdian. Aurten, hornidura puntura azkena iristeak ondorio larriak izango ditu. Gaur esaterako azken taldea bitan banatuko da. Eta taldekideek aho batez hartu beharko dute erabakia. Kontuzak, vamos, Vale. Venga, neskamotilek! Kalderete. Venga, oso ondo! Maialen, oso ondo. Hei, barrua honea, Venga! Venga, aurrera. Hemen egon, bale? Hemen egon, Maiaren alde honetan. Maiaren alde honetan, oso ondo. Venga, oso ondo, Venga, ni, ondo, Zemuz. Venga, disfrutate. Ez zaudela disfrutatzen, zeba? Zer da torreiz ba? Oso teknikoa da, ni ez teknikoa. Azkenian, nire gabezia mendian, aurreneko zatian pizkat agertu indie, eta eskuineko orkatia bihurritu, medikoa behiratu indie, eta esan dit, ez era aparatosoik ez da izan, baina, bueno, hoi da izan da abiso bat, esateko pizkat kontu gini behar nizela. Maialen ze, Gilferre galdu gabe eta... Gusta asko, Bai. Lorakoan isili. Oso ondo. Ostras, oros, Oide eta, venga, Xavier! Potek eta gainetiko. Bueno, ondo? Erkiba, animo! Oso ondo.
Muy bien, Titi. Zenbat moragu? Zer arrate, zen moz? Bueno, sufritzen. Barpilitxoa dakazuna edo, ze? Horrela sufritzen. Sufritzen, gara pixka. Bera, bueno, joeto. Bueno, errekuperatu dut pizka dia jaizterakoan. Eta, bueno, denen animoekin, hobeto, baina bai, justu. Arratek etapa ondo bukatuko du, ondo bukatuko. Zati, hankatatik ez da kexatu rehin, eta hankatan indarra eukitzea importantea. Bai, jo. Ben! Zer da, hau? Hau da, beto egin da. Cago en la leche. Joder, cabrón. ¿Nominaciones? ¿Nominaciones? Apa, talde, venga, gorrik. Oso ondo, maia. Venga. Apa, venga, gorrik. Venga, oso ondo. Venga, Edurne. Apa, txapelduna. Venga, segi pixka gora. Kriston ekipo daukagu eta ni errekuperatzen baldin bade pixka bat. Bueno, oraindik gerra emango dugu. Ze Edurne, zemoz? Ondo, hasieran igotzen pixka gaizki. Igotzen gaizki? Bai. Baina zaidea jartzen, ritmo forte edo... Ez, lagundu diate pila bat eta nerekin joan dira. Lo único hori. Azkena gaio gala. Ze premio da bola. Amurro ez duzten muten beha poliketorria Nikola. Amurro amungo nuztan pila gaur etxea batiak. Barkatu dano barkatu. Lehenbiziko kontrol gunea. Goizean esan deu, hemen azkena iristen zen taldeak zerbait gertatuko zala. Bai, orduan talde gorriarekin batzar bat egingo du. 2 minutuan batzar gunera joango gara. Hemen 2 talde egin behar dituzue. 2. Hemen sakabanatu egingo da. Pata, Nagore da Larra eta ni talde bat. Eta beste zure 3. Ez nago. Vale. Gorriak, eseri lasai. Hemen, aldu zuen modu. Jose, nire ondan. Goizean, esan dizuet, kontrolgunera, azken egiten zen taldearekin, batzar bat egingo nuela, eta hemen gauzak gertatuko ziren. Larra, hili entzun diat esan ez, bakarren bat etxera, hori pentsatzen duzuet. Nik pentsatu diat, 7 kilometro honetan, batematek programa utziko ikela, nahi burutik hori pasatzen, nahi beti txarrena pasatzen zitek, Ik bazpare beti txarrena pentsatu. Bai ba. Gaur, ez da hori kasua. Gaur, hemen, zuzenean, inorrez da joango etxera. Baina, entzun, hemen 2 talde egin behar dituzue. 2. Hemen sakabanatu egingo da, taldea. Eta 2 taldeen osaketa, aho batasunez, zazpirok ados jarrita, erabaki behar duzue 5 minutuan. Bestela, guztia. Josek erabakiko du taldeen osaketa. Eta, azken egiten den taldeak, gaur, behintzat bat, korrekalari bat galduko du. Baina, gerta daiteke, aurrekoak harrapatzea. Ez daude hain urruti. Zaila. Bueno, venga. Nola, ze ikusten duzu? Konpentsatuak egon barri da, eske bestela ja bat egon barri. Ikuste egin barritu gula konpentsatua zer da. Eske azkenean ritmoa makalenak hartu. Markatzen 3 fuerte eta makal bat, taldia makala da. Zer azkenean... Azkenean ez da igual obera. Sinceramente, eta purtsoa da berekoia izatea, baina kapitaina iztentzatak. Zatik ez tok samurra. Personalmente niretako... Marroia Marroia doke, Jose, batxexatea. Nik denon artean erabakitzen nahi dut. Sinceramente, nire burua ikusitzea ez to bihar ni pentsatzen dut debilak infatea, pero igual etxea faneken hau aur. Hori gabik ikusten ni, personalmente, ez da, orduan ni zela etxoa bioten behar guzteia, igual gurostat iritsi marroia, baxexa putada gaukela, Jose, baina... Adibidez, taldia horrek hau da, eta igual fuerte bat, o pata adibidez, haulenak egin jartzu, eta eske kiston injustu izango zitzen. Ni iruditzen zait patantzat, o fuerte batentzat,
Larra ibe fuerte hau, Bueno, ez? Zaila da. Ni gora ondo noa, eta bera, pues, okerrago. Osea, ez hain gaizki, baina okerrago. Ni gora okerra nago, gaizki nijoa, eta bera, pues, hobeto. Gora ondo noa, baina igual Edurne ez, orduan bera beste talde batean, eta bera beruntzon moduan ez, pues, bakoitzak bere... banandu ez dakit. Osea, pixka bat... Nik uste dut Edurne, baina denporia galtzekotan, geixau galdukoen Edurnek zu baina. Bueno, bai, hori egia da. Bai. Orduan, Edurnen taldeak eukikoen, entre comillas, papeletak geixen, ez da ez esatik. Igotzen asko... Bueno, ni taldea esango nuke zein, ez dakit, da gero erabaki. Bai. Ba, Pata, Nagore, da Larra eta ni, talde bat. Eta beste zue hiruro. Zuek ze iruditzen zazuen? Esatezuna ondo hartuko dugu. Zera, Erabaki oso... egoteko igual ni Pata eta Larra desberdinetan jarriko dituzke. Baina, orduan, beraientzat arriskuan jartzen dira. Minutu bat, Ni ados nahu zuekin. Ze apurtxoa bereko ikusi bizu bat, Nik abenturan segitzea guro, orduan esan duzun taldean eta ondo dau. Eta, eske, ya lo siento equipo, tío. Bai. Ya lo siento, benetan, Zuen nola ikuste zuen, Larra? Nik guztua egin esan deken bezala, nik ez dina etxea jun. Nik bestela egin lehik zue bi mutin da bi neska jun da ni haue bi jun, baina gero igual ni etxea jun berkoet. Nik ez da etxea jun. Larra ados, Pata ados, zeu? Ni ados, ni. Edurne? Nagore? Maia? Ez asko baino, bai. Bai edo ez? Ez nagoen. Vale. Ez dago adostasunik ez dago. Esan dut denok. Batean behar duela. Ados, Orduan bai. Vale. Ez. Ez esan diazu. Ez da ez. Esan diazu ez, baina bai ados zaude ez erantzuna, ezta? Nik ala ulertu ez bintzat. Galdera berriro egingo dizut. Itza zurea da. Ados zaude edo ez zaude, Joserekin. Bai, ados. Ados. Danok ados zaudete orduan, Bai. Joseren planteamentua da ekin. Hemen orduan, hobetsi duzue, indartsuenak talde bat osatzea, eta orain arte ikusi den arabera, haulenek beste bat osatzea. Bai, tartean zaudete, Amaia eta Edurne. Zer dutzen Edurne? Ondo, bai. Ni nahi zaulena, osak esken nahi barintzait. Putada da, bakini putada dela. Baina, erabaki merra do. Erabakita, ez da, Jose? Talde batean, Jose, Sentitzen nik. Larra, Nagore eta Pata. Eta gainerako hirurek beste talde Harrapatuko diegu. Konforme? Alde batetik alibiau, ez? Porque ikusi dut, beste talde bat fan aldalan gure atzetik, gure baino debila dagoa dela. Pixka bat txof geratu naiz, oraintxe bertan egia esan nire taldea ahulena ikusten dut, eta igual gaur jaten gara etxera, igual hirurok ez dakit. Bitan zatitu da talde gorria. A taldean indartsuenak ustez. B taldean Amaia, Edurne eta Ana. Apalantzaren iritziz, ahulenak. Batzarra egin deu talde gorriarekin. Eta talde gorria bi taldetan zatitu da. Beraz, orain ez zaudete 3 talde. 4 talde zarete. Bai? Zarete. Berdea, urdina eta gorria bi taldetan zatitu da. Azkena iristen den taldeko partaide bat behintzat, gaur etxera da. Konforme? 2 minutuan atera ingo gara. Ziaken miedo da? Hemen, behiratu beste. Marea betzango, ez? Hauen diez. Lasai. Hostia. Zena gore? Intxo horrali ez dela koskorrazia. Bai. Mitxo. Bai. Zazpi, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Venga! Hoppa! Venga, ánimo! Ez usteko galanta hartu dute guztiek. Berdeak aurretik atera dira. Eta 3 minutu terdira atzetik urdinak. Oraindik 13 kilometro terdi egin behar dituzte. Tartean kilometro vertikal bat. Bi talde gorriak ere abiatzeko prest daude.
minutu bateko galerarekin. Suerte, venga. Sentitzek, Lasai, lasai. Zer? Nire esku hori nago, zure. Lasai, lasai. Gogorra izen da, zeratik amaiare ondo zebilen da pena eman dit, baina Nagoro ere ondo ikusten nuan eta pentsatu ez taldea bentzetu hona egin da besteak aberralduten egiten duen. 5, 4, 3, venga, bi, bat, aurrera, venga, opa, venga, apa maia, paseno, oso ondo. Venga, Entzun, talde urdina ikiarri poliki hasi da. Ikiarri poliki hasi da, arrate digoa kaskau. Baina fijatu zarete? Bai, ikusi dugu, hauek testigu. Bai. Así que burua goian, Moixa, ze muzua, taldekin da guztua? Oso guztua, bai. Danak ondo, ez? Arrate lehen demostratuik, beti gora pixka behatu indek, baina gogorra dala demostratuik. Ez tek inungo momentun gelditu. Eta hori... Kejaturez, ez? Kejaturez, raka, segi. Eta hanka hona dauzken seinale, eta hori importantia hemen. Eta hoain hortzikok, arnasa behatuta, baina ez zio getxitzen, da horrek asko balioik. Bueno, guztua gordu nua, ez? Oso guztua, bai. Bueno, segi ordu, Gardiz pazeta. A ber, oaindikan biztan daude horiek, Osak, Edo zer gauza, eta Nagore ez da bain ondo, Begira, guk pentsatu behar dugu, Nagore baino esperientza gehiago daukagula mendian. Bai. Jazta. Eta igual, bera ez da mendian ibili eta petatzen du. Venga, hau guretzat hona egita. Venga, ondo, nago? Bai. Makina, me cago en dio. Nagore oaindikan gaztea da eta esperientzi falta du. Gauzak jun berdezu animatzen, esaten, ura edan, janin bezu, oaindik gaztea nola dan ez du ikusten arrisku hori. Eta arrisku galdala aurretik hartu berdia. Nagore? Bai. Zinela zen rimotxoa. Bai. Pare, hori. Tranquil. Oraingoz, bi talde gorrien arteko diferentzia 20 segundotakoa da, apalantzaren laukote aurretik. Urdinak bi talde gorriak baino 2 minutu lehenago dabiltza, eta berdeak lasterketa buruan. Iban ez doa bat ere eroso. Iban, ikusten dut guain, eta bere burrukin azarrota, o... Zenekin azarrota? Bere burrukin. Zer du, Ez dakit, Laburuan txegean, no, eta Iban. Zer? Zer moduz? Ondo. Bai, orain zer moduz oaz, esate baterako. Justutxo edo? Bai. Bueno. Nahiko nuke astiro jutia, baino... Bueno, esan besti dago. Ez, esan do lehen. Ni ez determinatu bihar gauza posbider. Bai, behar bada, bai. Gero ia kilometro vertikal badaukaz. Hoi ba. Mantxo etu azte. Mantxo etu azte. Eta ia ziratik esaten nabil. Behin ez behin baino gehiagotan esan du, Venga, marra aldiz esan behar bada esan, Jendea kontura hue zeiten da. Eta nahika ni kontura hue. Ibonek argi esan dugu, mantxos goia zela. Mantxos goia zela. Ez, ondo ez. Kaja. Ez, kaja ez da de puta madre. Hanka. Ez ondo, hain ondo. Baina naho behira, aurrera behira. Osa, gelditzen seguna. Tapari. Karo. Venga. Gabi sarten gizton betekadia, ni bentsat, Bueno, hemen pizkat iratuko gu edo zer, zera beraka. Txon, a ver. Venga, tira. Queda beraka. Ez, ondo noia. Vale, venga. Ondo doiela, esan da. Venga. Venga, hortxe, a ver. Beitu. Baina min daukozu? Min dauka. Ez, mina edo nekia. Korrikan. Hoi, gorko helburua. Azkenengo gai 40 minutu atazia. Keston sobrada dakau alde. Zer gabiz ez duten? Ja ez. Jola ja eset.
3 minututara zeuden eta orain erongo dia gertuago, baina bueno. Oez? Iba, baina, gauzatxo bat. taldeak, Osea, ja, nik ulertzen ja, bat, zaitxo zuri, baina berbaitxeko modua be. Vale. Osea, nik ulertzen da zuolako pronto auki aldozula. Baina, osea, bai, ulertzen. Baina behin, bi bider, 3 bider esatu zunia mantzotzeko, eta bueno, vale, baina ja, 20 bider aldian ja. Bai, male, ba, aurrean esan. Ez da erresa ez. A ver, ez da, momentu esan, ja. Etxaizu atatzen besta esatia, haizu mesedez, mantzotu dezakezu ritmoa? Osea, esan nahi dut, esan zeike, baina, bueno, tranquil. Osea, ez da prestaik. Venga, troceko txinero, venga. Tia. Ah, bai. Hemen espogo itxingo ningo ba. Osea, moduak batez biban, ni, osea, ulertzen. Bai. Edurne nahiko flojotxu dabil aldapan gora, baina agian orain jaisten hasten garenean indartxo sentitzen da. Ikusiko da hemen orain aurrezten dugun beste talderekiko denborak. Hala, Edurne, pasa aurrera! Sondo, Hazen pentsatzea besteak ere faiatuko dutela. Bai. Hau berdina da guztientzat. Venga. Kriston garaipena izango litzake gurea, Zer? Kriston garaipena izango litzakela gurea. Bai. Aurreratzea. Hostia, que miedo, Hemen, behiratu beste. Barea betzen go, ez? Hase. Bai. Hostia. Fitxa da. Zena hor, Intxo horrali ez da koskortzea. Bai. Mitxo pizko. Hor está. Bai. Ba, gora izango da, ez da besterik, ez? Baina marka bat behar deu. Handik, egotekotan handik egongo dire, zera han egon dire denbora guztien. Galduta daudela, dirudi ez dituzte markak aurkitzen, eta herriak gauden. Urdine datortze! Eta, badirudi atzetikan urdina datozera. Hemen, 30 segundura. Ez dira, haren ikusten baina, bere harrapatuko gaituzte. Eta berdeak galduta daude. Ea markak aurkitzen dituzte. Begira non dauden. Galduta. Begira. Galduta. Medo jerrea, ahi. Ayerdi! Ayerdi! Hosti, jonda. Bila Juan Marzarete denak elkar. Begira, bi taldeak galduta. Ez dakite nola jo, Aran zerrian gaude, hemendik aurrera, ia kilometro vertikal bat hasiko da, eta berdek denbora asko galdu dute. Honeare behitu pizkat, honeare pizkat. Ezin zareten beste bereiztu elkar Juan Marzarete. Venga, hortxe zaineta. Venga, guazen. Jaberrate, venga! Guazen. Permiso! Daude, kakkein daude. Ola jonduen erremetu bidetxo. Bate bat txartu jubida. Hemen atzean, Ibon dator, eta urdinak berehala. Ez dakit zer gertatuko den. Alderete, eta berdea. Beti batera, orain ikusi dut. Ayerdi alde batera eta bestek bestera. Bai. Urrengoan, geratu ingo zaituzte, 5 minutu. Vale, bai. Beste aia gainean, atzean ditugu. Berdeak harrapatzen ja. Hemen ba guazen ondo guaz. Guazen goriki. Venga, ba, Juan zu eurrera, Markeu zu karrate, Juan zu eurrera. Venga, poliki. Poliki, Honena, zehate, honena. Zebero. Ez dinte. Dino, ba, igual urdineke taktika eukiko dabe gure atzien gatzi egu kontroletan. Holan geuk etxogu bierra bidie topetako eta hori. Eta hori badauz hor reserbetan hori da. Eta indarrak bebai ban neurtzen, ez? Urdinek 20 segundo eskazera dauzkate aurrekoak, baina datorren 600 metroko desnibel positibo dun aldapak, talde bakoitza dagokion lekuan jarriko du. Apalantzaren laukoteak Aran zerria pasatu du jada, eta igotzen hasi da. Ana, Amaia eta Edurne 2 minutura datoz, baina herrian arazoak dituzte bidea aurkitzeko, eta denbora asko galtzen ari dira. Aizal. Ez dakit esal, ez? Zerbait sal. Hain sal. Ez dakit ni. Eta igual jartzen du. A ber. Baina ez
eske horrez du jartzen. A ber, behar dugu natibo bat. Bai. Alberto, hemen nabil, mapa jarraitzen eta beraien balizak, eta talde gorria B galdu indala. Bai hori askotan gertatzen dek urduritasun hori, azkenago atze, presioa, urduritasune eta azkenen arazeik duen. Nik azpimarratu dek, fijatu zaitezte markak, gorria eta txurila eta... Atorritek. Venga, aber hemen hona iristen dien. Bai, aber iristen dien, da nola iristen dien. Mira, que vamos hacia Arinsal por la GR. Es esta GR, ¿verdad? Por las marcas blancas y rojas. Pero Arinsal está para allá, ¿eh? No, pero por camino, ¿eh? No por... porque... Yo creo que sí que es por ahí, porque para allá se encanta. Vamos a coger la GR. Gora, Bera eta Riau. Gracias, Una pregunta. Eskerrik asko! Me cago en la leche. Askotako! Kalderete, hemen geratzen hau ni, Zein? Ni hemen geratzen naizela. Vale, joder. Hostia, ja, bildurtu eta dana beti, totxetin depakotzen. Urentxe, lasterketaren egoera, talde berdea. Bai. 15 segundu eskasera. Urdinak. Baina erritmo mantxoagoan, urdinak. Bai, bueno. Ia geldirik, Ia geldirik, bai. Ia geldirik. Bai, irudi arazoren bat bakatela. Eta guk, balak izan egingo duen, Gorria izan geratu. Nik uste dut, palantzaren taldeak laizzer hemen behar duela. Ega, animo. Zertu ezte, lehen baino mantxoago edo? Venga. Venga. Gertuago izan dituzue, 20 segundora daude. Bueno, baina lasai, ez ditugu. Vale. Zu gorri izkasuikin. Zeharrate ezinik. Baina, kostata. Horrek jardungo gola xio, zuz kasuikin. Vale. Bueno, animo, Opa, jarrate, venga. Zatu, luzea da oso, Venga, Igoera eta jetxiera. Lasai. Konforme? Venga. Bizkat? Bai. Oinaki, nola zuazte? 1 metro, gehiago ez. 1 metro, hortxe izko baino. Are, berezkun geuriti. Hortxe izko baino, beti falta. Gozo hartu eta berak esperantza. Anda, bai. Bera. Berutz geuriti. Berak esperantza. Venga, berdintzo. Eskenak ez gabe mitxartian, ondo dau. Hartu narnazi esakon. Ui, Guzu deskantzea porrotan? Venga, bat, bi, venga. Pausu txikitek, eta hor. Hartu narnazi, altze burua. Bi, venga. Urte danak izkait, nire lasterketetan. Eta usten dut, ez dela inor arrate bezala sufritzen ikusi denbora luze baten. Arnaz estuka, eta alare honena, kexu bat ere ez dakala ez da kexa bat ere, denak ondoan ditu, laguntzeko, neska banega sufritu duna, latza. Parate, animo. Zer moz nahore? Hementxe. Vertikal. Hementxe ondo edo hementxe gaizki? Eto. Kontzak, bi aldiz erorizea? Bai. Bai, bankura aurren, gero berriz? Bai. Baina ba. Biharrengoa, salva, flojoa, kaida flojoa. Indarra ezer moduzuaz, ez dela? Ze ondo, baina. Bera ondo. Bo, hori usteot. Hor dauz, Baina, ba, igual. Ez behitu hor dauzela, nago, zuzei hola. Oso ondo, Ba, horreri ez begitxu, eureri. Arate, Eureri ez begitxu, claro. Mantxo. Claro, eureri ez begitxu. Venga, guazen. Bat, bi. Urdinak erritmoa jaisten ari dira. Arrate asko sufritzen ari baita. Eta aparantzaren taldea 30 segundo eskasera dator. Berdeek lehenengo postuan jarraitzen dute. Ana, Amaia eta Edurne azken lekuan doaz. Denbora asko galdu dute Arantzen, baina indar berritzen ari dira eta beste talde gorriaren erritmoa jaisten. Kalambria. Hostia. Nahore? Zer nahore, karrampa?
Non? Izterra batean, izterra horren. Aurrean. Non, hemen. Zena horre? Io zazo. Sesta txiki bat. Kalambrientzako horratza pintxazut emate dugu. Goituta, guai, zuzen. Hostia. Eskotan karreran ez da? Tia, que miedo, eh? Hemen, behiratu beste. Marea betzango, ez? Neska gorra, Ibo, neska gorra. Arrasatu, arrasa. Ez, ondo, no, zigo, kriston gota dira. Neska gaztak bai, Ibo. Emago jo beste zesta bat? Kauen dio. Lasai. Jo nulai? Horti gora itzan dizu. Bai, dana. Osa, hanka hau ontsa zisa da apur bat. Hankazpiaino, hemen goraino. Bai, dana. Hauxe lasterketaren egoera aldatzea. Nagore, karranpekin hasi da, eta ezin idabili. Une batean, irabazteko zorien egon dira, eta orain, ezinik Nagore nahiko ahul ikusten dugu. Nik uste dut Malkoak ere ez dituela. Urruti, Jose oso ondo, oso hotz, baina hor bakarren bat, dagoeneko zira zen, bixi. Orain kontua da, atzekoak nola ote datozen. Hostia! Zen Nagore, Bota, txilixu hemen, justo mendixan, altxuta bota! Bota! Buah! Hostia! Ritxa da. Zen Nagore. Intxo horrali ez dela koskorrazea. Bai. Mitxo, bezu. Hor ez da? Bai. Baina... Hori da ona, horixe ona. Bai. Ikusitea eta, ikusiten. Jode! Ni justo familia guaiok. Hore, salbau ime duguna, goxo, Bai. Hori dekazta hori, nahore. Eutzi! Goxo, Ja, gaina bertan izan. Bertan egon biga, tio, benetan. Bai, tio, neuro ja bera. Bai, baina latzai. Animo! Juaneskak, mus, Aupa, Iban. indarrez, Nire, bai, txipi, xobe. bestek ere ez doaz oso azkar. Bai. Bai, venga, animo. Aupa, equipo. Aupa. Venga. Aupa, equipo. Aupa. Aupa, gorriak, hostia. Gorriak be. Gorriak be. Lau taldeak maldan behera datoz, Arinzalera bidean. Lehenak berdeak, nahiko azkar. 2 minutu terdira urdinak, arrate nahiko ondo doa beheraka. Jarraian gorriena taldea, apalantzaren masaiak asko lagundu dio Nagoreri, eta atzetik 2 minutura, Ana, Edurne eta Amaia. Denak ere nahiko azkar dabiltza, baina jatxiera oso teknikoa da. Erori da, Iban. Txon, baina eman buelta. Buelta. Txon, geldi. Hoz. Iepa, hola? Zein? Guazen, ez. A ver. Lehenengo hausa ondo gotea. Ez, baina... Fijo zaizu? Ez, eroitzeko, karo, forza bingo zon da... Baina, bola tamen goaita, meka, buen dios. Bai, hemen, nike, bai. Tira du pixka bat. Zatu. Hor. Zuriak. Eskerrik asko, bestia? Hor izango Bai, direk. berte. Iban, ez uza zeren amatea? Motxila? Vale. Bueno, ba, xobe, venga. Eskatu zuzen. Ez eskondo noia, baina... Vale. Zan da, hori, ala bindun ezer. Bai, hori da. Ja, bai. Hemen. Hostia, gaina, bain barrukoa, kargauta. Venga, eutxi, Eutxi neki, hortxe gaudeketa, ja, Venga, arrate oso ondo, Venga. Esate jo, geldituko da pixka eta ez. Segitik, Unkaka. Ust. Beste bikia! Bai. Vamos a ver, venga, pues. Buah, bihar, osea... Lasai, Ditzen, ezeres. Biharpa. Bizarri igual petzetasune baino beto gongo zara. Bai, fijo.
Zedun, Eskerona faiatzen dit. Zer, bai, mantxo, Igo zaitu orain gemeloa. Bai? Bai. Eskerra. Bai. Izterra edo bikia. Hemen. Hor. Minetik maizuk izan, Hor. Bai. Hor, ez da? Bai. Hor, aguanta pixka, bale? Hau. Uf, eskizan. Hor dekasun, hor dekasun, hor dekasun. Au! Ai, hor libratuko da. Hor libratuko da. A ber, zaiatu. Eta, gatu gabe hasi, ibiltzen. Hona ibiltzen ez da, Ja, segidan, Gatu gabe. Hartu pauso txiki bat, eta libra, Jatxiera bukatzen ari da. Arintzalgo helmuga oso gertu dago. Lamasanan kokatua, Andorrako herri txiki bat da Arintzal, 800 biztanle ingurukoa. Haren lurretan dago Andorrako gailurrik altuena, Koma Pedrosa, ia 3000 metrokoa. Gaurko helmugan, lehiakide bat izango da kanporatua. Taldeak heltzear daude, berdeak doaz lehenak eta urdinak oso hurbil. Bi talde gorrien artean, egongo da lehia. ¡Aupa, aupa! ¡Osondo! ¡Venga, venga! ¡Aupa! ¡Orionak! ¡Orionak! Joder! Apa, Iban, Osondo! ¡Osondo! ¡Venga, talde! ¡Venga! Osondo! Helmuga paso daunean, nire horreko sentsazioa izan daia askapena. Ja, gaurkoa bukatu da, biharkoa, eta, bueno, posik, baino zapore gazigoso batekin, hori, ez detelako nahi beste disfrutau. Iban, ze pasatzen hemen? Txikitu da, no sé? Naho kristoa dina. Osa, hankak eta ditut. Honekin egin bitlurre, porque bitla borukin asarra eta pixkat, esaten, me cauen. Nano batera, txikos, Hola! Nano batera. Txillera! Txilleretatik! Venga, apa! Ondo! ¡Oso Rati! ¡Venga! Zoriona da noi, gauen dio, apa! Guzten? Afen zaude? Ya está? Pentsatzen nuen ez nintzera helduko, baina, bueno, eta ere taldekideak lagundu naute pila bat, eta beraien gandik ere egin behar nuen. Arrate gaur demostratu du sufritzeko kriston kapazitatea. Zergatik esaten genion, gelditu nahi baduzu eta eranda ez, eta segi, eta ez. Hemen Amaia, motxila bikoitza. Hau, talde bat gara eta hor. Kontuz! Ostras, ondo zau. Bai, jazta. Ondo, fijo. Fijísimo. Kontuz, laban asko iten dudan. Ondo. Herri motxila, emago ino. Ez. Lasai. Bai, bai. Ez. Lasai, jarraitu. Bueno, bera bat dagoela korrika. Nagore, kriston karranpekin zion, bai? Eta ez dakigu nola dago, Balarra! Apa, Nagore! Apa, pata! Ona! Apa, Nagore! Hori! Venga! Osondo! Venga! Osondo! Venga, irizitate! Apa, venga! Cumplida! Venga! Txapeldu bat, honek iruekin eltzie, apa ez dugu meritu gitxie. Venga, pasos ya, Osondo, egin dezu gaur. Bai? Gaizki pasatu. Bueno, baina beti sufritzen lortzen dira gauza. Hori ezagaztu inoz. Eta gaur hemen zaude, erekin. Aurreneko etapa, zorionak. Osa, heavy, ahora, heavy. Edo zeinak ez duiten. Animo.
Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kosta eta baino eratu geha. Abentzate, Nork irabazi du, ze taldeak irabazi du? Bai, Berdeak. talde berdeak. Zorionak. Konforme, denak osorik, ikusten zaituztet, hemen ere bai. Bueno, orduan, orain, beste zer baino lehen, gauzak behar den bezala egiteko, atxeden pixka bat hartuko du. Gaizki, igual joaten naiz oraintxe bertan etxera eta ez dut naiz gogor, indartsu nago, indartsu nengoen, baina, klaro, talde bagara eta bat petatzen badu, guztia petatzen dugu eta apoiatu behar da. Hemen, 3 lagun dauzkagu, bai, eta batek ez du jarraitu. Zuek idatzi, zuen ustez, nork ez duen merezi gaur, marra hori zeharkatzea. Ia ba, arratzaldeon, denoi, berrize, bai, aldatuta eta txukun da, Talde berdea, torri hona mesedez, jarri hilaran. Bueno, esan da bezala, zorionak. Orduan, saria gaur, 2 masaje hartzeko aukera. Eta hori, kapitainak erabiko du. Kalderete, zeuk erabiko duzu, ze 2 taldekide edo zeu, nahi baduzu, bai, nor jarriko zareten, Gariren eskutan. Bueno, bat Iban. Eskerezko. Que Messi dolako, zuek zemos akatatita, zemos... Ondo. Zuk pentsetosune. Zuk Bai, pentsetosune. bai, baina... Ez, ni nire buru ez. Veronika. Bakarra igual, Martxa honetan? Veronika. Veronika. Bueno, zerrati Veronika, Iban bai? Bueno, hasieran igual sufritu gehixo indolako, eta, bueno, ez dakite motiboik goen danak Messi du, baina... Oso ondo, Iban da Veronika beraz, gaur masajea jasoko dutenak. Eta beste sari bat, netzako saria baita, izango duzue. Bai, gaur lan bat kenduko dizuegu. Gaur ez duzu inor izendatuko. Zuek ez duzu izendatuko. Beraz, mesedez berriro, trampaldure egon. Masajia baino goiz eskartzen da. Urdinak eta gorriak eta urdinak. Aurrera mesedez den. Hemen, hilare bat osatu mesedez. Bueno, dagoeneko ohartaulak badauzkazue, beraz, jakingo duzue, zertarako diren. Bai, hemen, 3 lagun dauzkagu, bai, eta batek ez du jarraitu. Edurne, ze tankera hartzen diozu, honi? Nik argi daukat. Eta nik uste justuena da ni jotea. Zergatik, Beraiek lagundu diete asko, nire momentu txarretan, eta lan nona induten nerekin. Niretzako nahi pena ematen di, porque hemen galitu nahi nuen, baino egun txarra ateratzen da, eta ateratzen da takitxo. Ezin atorrez dizuz, ha? Gotzerakoan eukitu nire arazoak, eta gero ja nekea eta nagaitu asko, eta... Amaia, zer? Urduri, baina, bueno, esan dut talde bagara eta denak batera joan behar ginen. Orduan Edurne gaizki zegoen, baina hor egon gara laguntzen eta hori egin behar ginen. Zeana, zuzer? Berdin, nizaten dio lasai egoteko, kezkatua zegoen horregatik, ea gu kaleratzen ginen, zaten ginela, baina lasai egon, zea baterek eskatu behar talde bagea, bakigun lako abian arauak, eta ateatzen da. Bale, bueno, orduan, zuek, 3 artean erabaki beharko duzuela, bai, ohartaulan. Zuek idatzi, zuen ustez, nork ez duen merezi gaur, marra hori zeharkatzea. Konforme? Alberto, nondik hasiko gea? Garai baten bezala? Adinekona, Adinekori errespetu pixkat, ez da? Horidek, izaldegez. Nor deu, adinekona? Jose esen bat? Amabi, berta amabi. Berroita amabi? Bea, Jose, euk. Edurne. Zergatik, Jose, Edurne? Bueno, nik gaur azeratik flojo nahi ikusi talako, eta
Horregatik denbora pixka galdu dugulako eta berriro barrun gelditzen bihar arazo berdina izango dalako. Nire ikuspegitik. Konforme, venga, zaharrenetik edo adineko netik gaztenera nagore. Edurne. Hale, bi boska beraz, Edurnerentzat. Xavier, kapitain. Edurne, irutik iru. Zer irutu zaizu? Justo dala. Bai. Txomin, ega. Edurne. Arrate. Edurne, bost. Beste batekin? Lasai. Etxera, Irantzu? Edurne, bueno. 6tik 6, Edurne, beraz, etxera, zugen barko duzu. Baina, ikusitzagun zera guztiak, ohartaula guztiak. Bata? Edurne. Hau batasuna beraz. Edurne. Hola. Bai, bueno, zer sentitzen dezu edo, Ematen di pena, baina justoa da. Justo irutzen zaizu. Nei pena hundiena ematen ziana zen, 3 jutea etxera. Porque beraiek lagundu dute pila bat. Bai hauek eta bai lehenengo zatia bestea. Bale, oso ondo. Amaia, Ana, zorionak. Kostata, tierrek itarraka, baino, asko balio hor. Aurrera. Amaia, unkituta? Bai. Piskatu unkituta, ezta? Vale. Nire barruan tentsio asko izan dituz, ni ikusten nuen nire burua oso indartsu eta motel joaten ginen eta orain, super pozik. Entzun orain mesedez, talde gorriak, urdinak eta berdeak. Biharko etapari buruz, bihar hitz egingo dugu. Baina gauza bat aurreratuko dizuegu. Bihar, talde berak osatuko ditu. Hasieran. Bai, horrela xaterako zen. Konforme? Jakin gendun taldiek ez direla aldatzen, igual ez gendun Edurne botako. Edurne, bueno, inor nahi etzuena, lehenbizikoan. Norbaitek jumartu, ez? Bai, bueno, zer sentitzen duzu edo? Pena pixka, baina zagutu de jende on asko, esperientzia polita da, jende askok ez du aukera gu izan, eta hori bentsatu behar dut. Mutxen izan dela motxa, baina polita. Oso ondo, eskerrik asko, segi pasaiara, lasai, zaindu badia eder hori, tango itxasontzi ederrek, eta oso ondo. Eta zuei, orain aukera nahi baduzue, Edurneren gana etorri eta Edurne agurtzen. Edurne da lehenengo kanporatua. Lehenengo egun honetan, partaideek korrikalaririk ahulena egoztea erabaki dute. Edurnek triste hartuko du etxerako bidea, baina lehiaketan parte hartu izana azarro. Kontuz harria, Kontuz hemen, asko mogiten da. Nire lau umiekin akordetan nintzen eta hostia. Amentxe, ijataz. Hau mendi martxa bat ematen, honen. Venga. Zengo zarate ondo? Sufritzen, zuen pentsatzen gogorra izango zenik. Ia, galduta zabiltzate eta leku hori arriskutsua da. Hortik atera lehen balen. Stop! Beretan egiotze bendajeko jonudu, Porque hay que ver cómo va el cabrón. Aproveche bierrien apur bat dekoguna abantaia, bagoaz, superrastiro, Hemen, karrerea neutralizatzeko. Hemen bukatzeko. Hemen bukatzeko guen? Gaur hemen zer gertatuko den, batek daki. Amaia, buru hori gora, Bai. Oso negatibo, xat. Beste bi taldek galdu egin duzu. Galdu. Eta orain, argi, talde bakoitzeko beste kide batek gaur saio utziko du. Eta hori zuek erabeko duzu. Kapitani.